Bueno, egun on, eta eskerrik asko etortzeagatik bigarren egunez Jose Azurmendi kongresura. Batzuk jantzungo zenuten, besteak oain heldu zeate, Jule Goikoetxea gaixo dago eta ezingo du etorri. Pena, denok entzun nahi genuen, baina bueno, osasunai lehentasuna emateare bidezko izangoa. Jule ez dator, baina beste hirurak fin etorri dira, eta aurkeztuko izkizuet labur-labur, behaien denbora izan dezaten. Han mailan beste aldean, Eduardo Apodaka dago, EHUko irakaslea, bere aldamenean Egoitz Urrutiko etxea, doktore gaia UPAN, eta hirugarren Deustuko Unibertsitateko irakaslean Xabier Barandiaran. Bakoitzak 20 minutu ordu erdi tartean hitz egingo du, aldala 20tik gertugo. Eta gero hitzaldi bakoitzan ostean, 5 minutu utziko ditugu galderak eta egiteko. Eta besterik gabe, Eduardoi emango diogu hitza, bere hitzaldian izenburua, zombi, momia eta mamuak, bizi osteko biziak. Egunon, eta eskerrik asko gonbitegatik. Egia esan, nik ez dakite 20 minutuan ezer kontatzen. Beaz, prestatu dudana kontatu beharrean, nik uste dute astirik izan eskero zer kontatuko nizuken kontatuko dudala. Esan nahi dut, iragarki txiki bat egingo dut nire hitzaldi honetaz. Izenburuan ikusten denez, bizi osteko biziei buruz hitz egin nahi dut, eta abia puntua, Jose Azurmendiren, kongresu honetan gaude, Jose Azurmendiren obrari buruzkoa, hain zuzen, Jose Azurmendiren liburu batean, Folgaiz herri gogoa, liburu mardul horretan topatutako hasieran dagoen aipu edo zea hau erabiliko dut. Hau da nire abia puntua beraz. Batez ere behan daukazuena, eta astirik izango banu, dana irakurriko nuke, baina, geratuko gara bekoarekin, esaten dunean, esaterako herriaren espiritua hizkuntza dela, euskara, euskal herriaren arima, euskal herri gogoa. Zergatik ez, metafora bikaina da. Kontua da, hori esaten dugunean, zer esaten dugun jakitea metafizikari gabe, metafora ez da metafizika. Folgaiz metafora moduan, edo Folgaiz metafora baino, metaforak egiteko ariketa moduan, hori hartu nahi dut abiapuntutzat, eta euskal herria irudikatzeko, euskal kultura irudikatzeko, euskal identitate, euskal zera irudikatzeko, izan ditugun figurazio batzuk, edo erabili alditugun figurazio batzuk, aztertu nahiko nituzke. Figurazio lehenengo, denbora izango banu, sartuko nintzateke autore hauen ekarpenetan eta kontatuko nizueke, Cornelius Castoriadis edo Pierre Bourdiek adibidez, soziologiatik esan dezakegu, zer esan diguten herria irudikatzeko beharraz, eta nik irudikatzeari ematen edo eman nahi dion zentzua ere kontatuko, eman nahi diodan zentzua kontatuko nizueke, eta horretarako Braidoti edo Haraway erabiliko nituzke, autore hauek, batez ere figurazio konzeptuarekin eta figurazio eta performantza, edo nahi baldin baduzue, irudikatzen duguna, nola irudikatzen dugunean, hori ere gauzatzen ari garela kontatuko nuke, eta batez ere, azpimarratuko nuke Didi Ubermanen ideia hau, herria ez da, herria egin behar da, eta herria egiteko, herria sentigarri bihurtu behar da. Sentigarri izan arazi behar dugu, edo bestela esan, zentzunmenetara eraman behar dugu herria eta herritasuna. Figuratu barik, figurazioak sortu barik, herririk ez. Hau da, beste modu batera esan da, eta Folgaiz metafora moduan hartuta. Folgaiz barik, herririk ez da. Eta salduko nuke beraz, Folgaiz herria irudikatzearekin parekatu aldugula, irudikatze hori zertan den, eta orduan, aztertu beharko genukela, nola egiten dugun, zeinek egiten duen, zein gu eraikitzen dan, zein efekturekin eta bar. Nik ez dauka denbora hori dena egiteko, eta hemen bakarrik hartuko dut nire zera honetarako ardatz bat. Bizitasunari buruzko figurazioak. Bizitasuna
edo bizigarritasunari buruzkoak. Gaur egun, jende asko dago lanean irudikatze zera honen arloan, ez? Orain dela gitxi, adibidez, aurkeztu zuten Euskararen markagintzari buruzko ikerketa zabal, handi eta nolabait sakon baten egitasmoa. Baina antropologian, soziologian, orain aipatu dudan, nahi baldin bauzue publizitatean edo marketingean, arlo guzti hauetan ari dira aztertzen nola irudikatzen diren herriak eta nola figuratzen diren, eta zein efekturekin, eta bar. Eta ez hori bakarrik. Orain adibidez, Euskal Herriaren parte honetan, idazten saiatzen ari den estatutu berri batean, herri bat irudikatu behar da. Eta hori ere bada folgaitz ariketa bat. Bizitasunari buruzko ardatza hartuta, eta atzera egingo bagenu, eta gainera Jose Azurmendiren nolabait lanari jarraituz, figurazio horietan barna beraz, atzera egingo bagenu, topatuko genuke amaren agonia izan dela figura handi bat, metafora handi bat, irudikapen handi bat, Euskal Herriaren eta Euskal Kulturaren egoeraren kontu emateko momentuan, ez? Hemen daukagu Azurmendire bestie zea aipu bat, eta holan azkar irakurrita ere, esaten du belaunaldi berri bakoitzak begi berriak ekartzen ditu. Guk gure gogoeta egin genuen, gure terminoetan, eta orain termino berrietan egiten da gogoeta hori. Guk Euskal Kulturaren agoniaren sentimendua genuen, agoniaren adiera unamunotar agresiboan egin batean. Agonia, Euskal Kulturarena, baina Euskal Kulturarekin batera Euskal Herriarena, Euskal Identitatearena, Euskal Jendearena, agonia. Agonia badakizue beti moduan agon hitza dago goratzean borroka, baina heriotzaren eta bizitzaren arteko borroka esan dezakegu hilurrena, agonia azkenean bizi irauteko borroka dalako. Eta hori irudikatu da, eta ez da kasualidade bat, baina ez daukat astirik hori ere lantzeko, amaren figurarekin eta naturari eta naturalari lotutako, natural esaten dugunean izan daiteke natural berezkoa edo tradizionala ohikoa, horri lotutako figura batekin lotu da. Hemen daukazue eta sartu halko ginen, adibidez Arrese Beitiaren poema famatu hori, edo Lizardirena, edo Salvadorrena ezin ezagunagoa, eta kateo batean orduan Euskara, Euskal Herria, ama, jaiotza, natura, lege eta usadio zaharrak, danak agonia luze eta hor jartzen duen moduan existenzial horretan bizirauteko borroka luze batean. Agoniaren garaia luze izan da Euskal kulturan, Euskal Herrian, Euskal herrigintzan. Eta luzatu egin zen, gutxienez, esan dezakegu, 20. mendearen bukaerar arte edo gehiago. Baina, 60 urteetan, gutxigo asko, aldaketa bat egon zen agonia horretan. Existenzialismo korronteekin bat egin zuen, eta Jose Azurmendik garai hori oso ondo deskribatu eta aztertu egin du, eta hor liburu horietan eta beste testu batzuetan, baina nik ekarri dut garai horretako nolabait aldaketari begirada bat emateko ekarri dut orain dela ezer berrikitan argitaratu den, euskaraz argitaratu den Simone de Beauvoirren bigarren sexuaren aipu bat. Gainera, propagandarako erabili dute, nik ere erabiliko dut. Esentzia ez da existitzen, guk existentzia daukagu, emakumea zari da baina, libre gara gure existentziarekin zer egin erabakitzeko, libre gara baina baldintzatuta gaude, zirkustantziek baldintzatuta gaituzte, daukaguna ez da gure izaera baizik eta gure egoera, eta egoera baldin bada aldatu liteke. Egoera baldin bada aldatu liteke izan zen garai horretan lelo bat, nola aldatu? Bueno, badakigu proposamen nolabait, izango nukenik nagusia, holan termino hauetan eta termino hauek ere aztertu beharko gintuzke, eta batez ere modernitatean eta kasi esan genezake geldiar ikuspuntu batetik aztertu beharko gintuzke herri etnikoari, herri politikoak eman behar zion bizi iraupena. Metaforetan askotan entzun dugu amaren sua, aitaren etxia.
estatua zegoen horatzean. Herri politikoa osatu behar zan, eraiki behar zan, azkenean herri etnikoari, amari, nolabait, babesa eta abaro bat emateko. Eta bizirapena, jakina. Bizitasunaren zera, estatuaren inguruan ardaztu zen garai batean beraz. Galdera, gero, Holanden gaur egun edo ez. Agonia ostean, bukatu altzuen herri politikoak agonia horrekin edo agonia hori, estatu proiektuak herri etnikoaren agonia bukatu altzuen. Amaitu altzen Euskararen agonia eta sakramentua, Oteizaren hitzak dira, Euskara agonia eta sakramentu gisa. Finitu alzan, holan, Joseba Zulaikaren hitzak, kijotismo agoniko hori, behako lan deitu zion, kijotismo agoniko, galdera da, bukatu alzan edo estan bukatu. Bueno, esan dezakegu postmodernismo deitu den zera horrekin, ez dut esango aro, garai, korronte, ez dakit. Postmodernismo deitu den horrekin, gutxienez heldu zen aldaketa bat jarreretan eta figurazioetan. Eta agertu zitzaigun espektroaren figura. Hemen aipatuko dut, gainera lehen erabili dudan aipua hortik aterata dagoelako, Mitxelko Urangaren liburu bat, Espektroak deitzen dena, berez 3 liburuki dira, hau Euskal Terrorista azpi izenburukoa, eta hortan Azurmendik egin zuen hitzaurrea eta hitzaurrean hau ze irakurri aldugu. Orain Mitxelko Urangak Euskal kultura hilik dago botatzen digu hasteko. Ez dago, jada Euskal kulturarik, ez dago Euskal kultura gorpuzten duen masarik, ez behintzat zentzu modernoan, ez dago jada Euskaldunik, espektroak bilakatu dira. Nolabait, espiritua, herri espiritua, galdua, hilda, eta geratu gara mamuarekin. Mamua beti izaten da, izaki erdibizirik erdi hilda dagoena, mugitzen aritzen dena, jende bizia azaldatzen ibiltzen dena, beti izaten da memoriaren babesleku bat, izandakoaren irudi bat delako neurri batean, ez? Irudi azaldagarri bat. Galdera batzuk egin beharko genituzke postmodernismoaren biraketa honi buruz, adibidez, buruatzen zait, herri euskaldunaren heriotza gertatu izan zen, edo besterik gabe resistentzia batetik onarpen batera pasatzen eta heriotzarena, beste garai bateko, beste belaunaldi baten nolabait figurazioa zen karpeta itzi eta beste batera goaz. Agonia modernistatik pasaginen ironia postmodernista batera, ironia izan zen, espektroi buruz hitz egitea ironikoa da. Beste den batek esan duen moduan, Joseba Gabilondok adibidez, euskal sadomasoquismoaren akidura hutsa izan zen eta ja horrekin nekaturik eta edo, zergatik ez, gauza orokorragoak eta gu nolabait mundu osoan gertatzen diren eta zer esanik ez mendebaldean gertatzen diren olatuetan ibiltzen gara eta olatu handi bat egon zen 20. mendearen bukaeran inmaterializazioa deitu alduguna, ez bakarrik filosofian edo pensamenduan, baita ekonomian ere, gero finantziarizazio izenarekin ezagutu dugun inmaterializazio bat. Hori izan zen, galderak dira eta hor geratuko dira, baina gogoratu nahiko nuke hau ez dela bakarrik Mitxelko Urangaren burutazio bat, jende askok esan du antzeko zerbait, hor daukagu Simano Garfasor ere bai, baina hau adibidez Iñaki Segurolaren hitzak dira, Odrozolaren liburu batetik, Mario Odrozolaren liburu batetik hartuta, eta hor ikusten dugu mamuaren, espektroaren figura berriro. Adibidez esaten du, gaur egunean zertarako ibili gezur politxekin, ez dago Euskal Herririk, Euskal Herria edo Euskal Herria hori bai bada zerbait, kolore batzuk, kolore horiekin bat egitea, munduko mapan leku baten bila dabilen ezin izaki bat, ezin izakia, mamua. Eta horrez gainetik fede bat. Euskal Herriarekin sinesteak adierazten duena, da hori guztia, sineskizun bat. Ikusten ez den edo entzuten ez den zerbaitetan sinestea. Eta noizbenka, esan genezake, agertzen dena, mamu gisa. Euskal Herri etnikoaren heriotzazari direla esango nukenik, edo Euskal Herri euskaldun bate buruz, edo beste, baina onartzen du, Euskal Herria bat, edo Euskal Herri bat, izan bada edo badago.
Bueno, gogoratu nahiko nuke, eta ez dudan ez dut egingo, mamuaren figura oso ezaguna dela, espektroak edo Michel Gurangaren liburan ere agertzen dira hauek, inspirazio iturri, oso ezaguna da Marx eta Engelsek bota zutena hor alderdi komunistaren manifestuan, mamu bat dabil Europa barrena, komunismoaren mamua, eta oso ezaguna da ere Marxen irudiaz eta nolabait erentziaz Derridak idatzi zuen Marxen espektroak liburua, eta oso azterketa fina da, eta guretzako ere oso baleagarria. Baina kontuan hartu beharko genuke esate baterako, eta niri hori iruditzen zaite badala garapen hildo bat, Marxek mamuaren figura bai erabili zuela, baina ez zuela guztiz modu positibo batean erabili. Kasu honetan bai, positibo izan zitekeen, aldaketa bat zetorrela, esateko modu bat zela, zerbait antolatzen ari zela, esateko modu bat, baina beste batzuetan zuzenean doa, esango dut, espektroa eta espiritua bereiztera. Eta adibidez hitz egiten du, Brumarioko 18an hitz egiten du, iraultzaren espirituaz versus iraultzaren mamua. Gaiz eta gazpentz, eta bereizten ditu, eta saiatzen da bereizten, nolabait, bizitasuna ekarri alduena, hau da, espiritua, bizitasunarekin identifikatu behar duguna, eta besterik gabe, parodiaekin batzuetan esaten du, baina besterik gabe, izandakoaren memoria hil bat, kasu horretan, espektroa. Bueno, gu espektroekin ari ginen, baina zerbait kritikatu baldin bazuen, alde horretatik Marxek izan zen kapitalismoaren fetitxismoa. Ezin gara sartu fetitxismoaren azterketan, eta zer esan nahi zuen zehazki, baina gogoratuko dut bakarrik, Marxek esan zuela, momentu batean kapitalismoak bere baitan, bere mende hartuko ditu bizi modu guztiak, eta bizia sortzeko, produzitzeko modu guztiak ere bai. Eta momentu horri deitu zion, hor agertzen den izen itxusi horrekin, zuntzio erreala. Dena merkantzia izango da. Dena merkantzia moduan ikusiko dugu. Truke balioa, erabateko nagusitasuna, eta berriz bizi balioa, erabilera balio, baina erabilera balioaren atzean bizi balioa aldarrikatuko nukenik, hori bigarren maila batean edo desagertua egongo da. Bueno, eta irakurri beharko genituzke hauek, gutxienez, immaterializazio horri buruz hitz egiteko, immaterializazio bat da azkenean bizi balioa bigarren mailan ustea edo haztea, eta truke balioari nagusitasuna ematea. Eta orduan, hitz egin beharko genuke bizi balioaren momifikazioaz. Eta hori beste figura batera, edo horrek beste figura batera eramaten gaitu, momiarena. Momia erabiltzen dut nik, ez museoetan egoten diren momia horiek deskribatzeko. Gure bizi modu arruntean dauden momiak deskribatzeko. Momia azken finean hilda dagoen gorpu bat, baino ez da, baina memoria bat gordetzen duena, eta bizi balio bat gordetzen duena. Neurri batean identifikatu aldugu momia bizi balioaren izozte, edo nahi baldin bazue, giltzaperatze batekin. Bizi balioa akumulatzea, gero truke balio bihurtzeko. Momifikaturik ditugu bizi balioak, momifikaturik ditugu nolabait herri espirituak ere bai, eta lehengai simboliko gisa erabiltzeko prest daude. Memoria eta zentzuen momietara joango nintzateke, eta horiek aipatuta euskal momiak non dauden eta zer diren aztertu nahiko nuke. Nolakoa dira euskal momiak eta ze balio dute euskal momiak metafora moduan erabiliko dugu, metafora eta ironi moduan, oasi autonomiko neoliberal hauetan. Zertarako erabiltzen dira, zer dira, zertarako eta zer da azken finean ikuskizun utz bihurtu zaigun adibidez euskal kultura, edo zertarako eta zer da, nun dago horren espiritua merkantziak edo turismo edo olakoetarako erabiltzen diren euskal
momia horiek, berrio esaten dut, gordetegiak, gordelekuak, esan nahi zentzuen gordetegia dira, lehengai gisa erabiltzeko prest daudenak. Berrio esaten dut, ari gara hitz egiten, zuntzio erreala benetan bere osotasunean burututa egongo balitz bezala, eta ez dakit hori egia den, eta hortan ere autoreen artean badaude diferentzia asko, badago kapitalismotik, badago merkantziaren balio zea horretatik ies egiterik, badago zerbait ies egiten dionik, eta nire erantzuna da, bai, badago. Bueno, dena den, aipatuko nuke, eta hori parentesi bat izango litzateke, euskal momien balio oso eskasa dela, egia zan, gero eta eskasago izango nukenik. Eta horrezegatik, joango nintzateke, inmaterializazio horretan utzi dudan puntu batera, eta kasu horretan izango zen, nola aldatu den gure gizarte hitza erabiliko dut, ez aipate gustatzen, nola aldatu diren gure gizarteak, eta 20. mendearen bukaeran, astintzen hasi zen ideia batekin lotuko nuke. Garai horretan esaten zen masa solidoak desagertzen ari zirela, masak gogoratuko nuke, azkenean izan dira 20. mendearen motorea, politikaren muina, eta masa horietatik, adibidez, estatu burgesek sortu behar zituzten gizarteak, gizarte zibilak edo gizartea bezerik gabe, edo masa horietatik, ez dakit, alderdi eta abanguardiek sortu behar zituzten masa estatu berriak, komunismoaren edo komunismo erreal deitu zen horretan argi eta garbi, baina masa horiek desegin ziren, 20. mendearen bukaeran hasi zen hitz egiten masa horien disoluzioari buruz, eta nola bihurtzen ari ziren likido edo gaseoso, edo, esan nahi zuten azan, besterik gabe, masa horiek lehen gorputz bat sortzeko gai zirenak, ez ziren gai gorputz bat sortzeko, ez da batera multzo handietan jendetzat batzen zirenetan, hortan ere ez. Bakoitza berera, atomizaturik, banakaturik, euren artean harremanik gabe, bakoitza berera, baina mugimendu, hola esan dezakegu, nervioso batean. Adibidez, Lyotardren, La condición postmoderna liburu hortan, konparatu zuen hori Brondar igidurarekin. Ez dut azalduko zer den, baina begiratzen baldin baduzue hortatik, Wikipedian esaterako ikusiko duzue. Anabasa, jendea zein bere interesen arabera eta zein bere asmo edo arabera jokatzen. Baina interes eta asmo horiek ere debaluaturik, bakoitza bakarrik nolabait interes iragankor eta bere alakoetan mugilduta. Nora doan ondo jakin barik. Holakoak omen dira gure gaurko masak. Eta masa horiek, 5 minutu. 5 minutu masai buruz. Eta masa horiek konparatzen baldin badugu zeo zerekin konparatu beharko genituzke zombiekin. Eta ez da figurazio hori asko erabiltzen ari da, hemen gitziago Euskal Herrian, baina asko erabiltzen ari da mundu osoan, kultura popularrean nahi baldin baduzue eta edabidetan, baina hortan baino gehiago. Hor daukazue adibidez pelikula hori oso esanguratsua, masa horiek biztan da lehenengoa izurritea dira, arriskutsua dira, nolabait mehatxua, gure bizimodua kaltetu eta ondatuko duten masak dira. Nolabait masa irrazionalak, erabat irrazionalak, eta grinak edo zenek mugitutako masak dira, eta ez dakiten nora, baina bakarrik ondatzen dakitenak dira, eta ondo ondatzen dute. Masa horiek, hemen adibidez pelikula horretan edo Ameriketako beste zera batzuetan, migrazioarekin lotzen da erabat. Baina gurean, migrazioarekin baino lotu alditugu nora ezarekin. Eta nolabait norberekoikeriarekin eta herria sortzeko ditugun arazoekin. Hemen beste agonia bat ikusten da, hau ez da bakarri gurea, zabalagoa da, masa zaharren nostalgia zabaldu da erabat, ikusi dugu, nik esango nuke, lehengo masa eta herri horiek nolakoa ziren, ze solido, ze arrizkoa ziren, eta gureak ze likido, ze gaseoso, ze txarto gauden, eta bar, eta bar. Eta hori berri dinot ez da gure kontu bakarra.
Eskuin muturreko populismoan oso agerikoa da, baina ezkerreko populismoan ere bai. Masa zahar hoien indarra, nolabait horren falta nabaritzen dugu oso argi. Nabaritzen da teorian, ez dugu topatzen adibidez, ezkerre pentsamenduan ez da topatzen aldaketa, eraldaketa iraultzaren subjektua, ez da topatzen, ez dakiku zein den, eta asko oso kritikoa dira aipatzen den diferentzia, multitude edo aniztasunarekin. Masa hori nahi dutelako. Batu, homogenizatu altzen masa hori. Hori galdu eginda antza, baina nostalgia hor dago bizi-bizirik. Eta ezin bada, lan egin behar baldin badugu, homogenizatu ezin den masa horrekin zer egin behar dugu. Heterogeniotasuna, diferentzia, aniztasuna, onartu, batzuk esaten dute hori azkenean horrek eramaten gaituela ezintasunera. Masa zombi horiek ez dira gai mundu aldatzeko, ez dira gai subjektu bat sortzeko, ez dira gai bere burua antolatzeko eta bar. Hori zen nire galdera. Eta hitz egin nahi nuen euskal zombiei buruz, eta ausartuko nintzateke euskal gintza eredu moduan aztertzera, ez planteatzera, ez proposatzera, baina bai aztertzera. Eta euskal gintzan ere masai buruz hitz egiten da, eta askotan zombi masak direla esaten da, ez da esaten, zombi hitza ez dut entzun nik, baina irudikatzen da hortatik doala, eta masa hori aktibatu behar dela, aktibazio hitza asko erabiltzen da, aktibatu behar dela. Aktibatu barik ez dela subjektu bihurtzen, ez du mundua aldatzen, ez du espiriturik. Eta aktibatzeko espiritu bat sortu behar da, eta espiritu hori eman behar zaio, baina hori badakigu harremanetan sortzen dela, harreman hurbilenetan, eta orduan agertzen zaigu nola bizi elkarrekin eta harremanetan berriro eta nola lotu hori, eta hortatik bizitasuna lortuko dugulakoan ibiltzen gara, ez? Eta bukatuko nuke Volkswagen berri baterako giltzak zein izan daitezken aletzen galdera batzuekin, nola artikulatu eta komunikatu masak, nola konfiguratu Euskal Herria, hau da, nola figurazio aniztasunean ere nola lotu hori dena, nola jokatu aldi berean, eta hau nire nolabait kezka eta ardura izaten da, parte eta osotasuna izaten, parte eta osotasuna, Euskal Volkswagen hori azkenean parten arteko ariketa bat delako, nahi baldin baduzue diferentzia eta heterogeneotasun horien arteko joko bat delako. Eta bukatuko nuke galdetzen apur baita, galdera zaharrak planteatzen, nola sortu etnikotasun eta bertzaletasun berri bat, baina etnikotasuna badakizue jatorriari buruzko irudikapen bat baino ez dala, jatorri bera daukagula. Eta nik hemen ja, esango nuke, gure Volkswagen berria sortzeko gure irudikatzen lanean nolabait ezarri behar dugula etnikotasun berri baten erronka. Eta etnikotasuna da jatorri berri baten erronka. Jatorri berri bat esaten dut, jatorri berri bat non guztiok etorri berri izango ginateken eta jatorri bera izango genukeen. Eta non guztiok esaten dut, Euskal Herriko biztanle guztiak esan nahi dut, etorriko direnak eta daudenak, non guztiok izango ginateke berri, etorri berri. Eta honekin bukatuko. Hori da azken figurazioa, etorkinaren figurazioa.